Azenario eta erremolatxa guztiak. Dena ondo, dena mondongo. Galdera batekin gatozkizue gaurkoan. Zaraustarrak asko dira, baina zaustarrak zer behar da ezinbestean zaustarra izateko. Eskerrik asko denoi bideo hau egiten laguntzeagatik. Asko izan zarete Facebooketik, Twitterretik eta Instagrametik proposamenak bidali dituzuenak, baita YouTubetik ere. Bueno, YouTuben bi erantzun bakarrik jaso ditut eta bat anaiarena. Izan dira erantzuna emateko telefonoz deitu didatenak ere, eta izan da erantzuna SMS-ez bidali didan bakarren bat ere. Ondila, Aizmartz. Ea ba, zaustarra izateko zer da ezinbestekoa? Erroldatuta egotearekin ez da nahikoa. Kuadrila edukitzea ere ez. Ez da nahikoa putuzulotako urrepeletan egon izana itxasgora garrapatu arte. Edo txikitan ondar kilo bat ahora eraman izana. Edo gaupaz eginda plaerotako zelaiak markatzen ibiltzea. Ez da nahiko atorre luziako arrain putzura erori izana ere. Ez eta parrandaren batean malekoitik behera pixe egin eta gero begiratzea behean norbait zegoen. Mollako errepidetik salto egin izana ere ez. Aldela buru. Edo auzoren bateko jai komisioan lau urtez gutxienez militatu izana. Ez eta pagoetara bizitza osoan behinigo eta gurutzea ikutu izana. Zer Julen, izan altzara inoiz pagoetan. Pagoeta? Noski, Manol. Baina hori bai. Pagoeta aian dago, eh? Pagoeta aian hori gero... Bideotik kendigo du, bale? Ez da nahikoa txanelatik txankleta jantzita ateratzea ere. Edo hiru urterekin hasita 83 urte bitartean bizikletarekin ibiltzea. Ez da nahikoa zaustarrez hitzeitia ere eseak bakarrik auskatu. Edo esaldi bakoitzaren bukaeran no jartzea. Nik hori ez dut egiten, no? Euskararena ez dakit, baina zaustarra izateko eta hau bai dela ezinbestekoa, zausko ere zerkia oso osorik jakitea da. Pelaio. Zarauztarrak hartu zaitugu, Pelaio, Pelaio. Zainaritzat zugana gatoz, fedez bete heli. Pipiripipipipipi. Pozgarri zan guretzat. Pozgarri izan guretzat. Garbitasuna gordetzearen, eman zenduan bizia. Bueno, male, nahikoa. Hiru lan dituzu benetako zaustarra izateko. Bat, letra ondo ikastea. Bi, ez nahi irautea kantuak irauten duen 30 minutuetan. Eta hiru, olio ipurdia jartzera nio unkitzea. Ze malen, ikasi duzu letra? A ber, letra ikasi ez, baina unkitu eguzkiko azkenengo tortilla txaka pintxua gehatzean ia baino gehiago. Ai, ba letra ikasi arte, segien saiatzen. Bla!